matmay te zintudan Jose Miguel. Gaur na, tope romantika eta nostalgika, eh? Guatzen egin zaine, ne, Jose Mielekin. Pasio nuebon, eskuti gelduta eta xurrik iten da. Oh! Doloz naiz, eta gaurkoan, ne, ino bain, mesanotzetik hartu joten libru bat eakutsiko izuet. Hauxe, ma. Zer da ba, maitasuna? Mire nagur meabek idatzia, ta marrezki ba kontzeta Provenz Probanzak inda. Mire nagur meabe, aur gazteta elduentzako libruk iazteitu nidazlia. Hoxe bea, poesiaren kritika zaria, eta ta gazte literatur euskadi zaria bi aldiz. Bi! Bi! Ta kontzeta Probanzak, idazle askon libruk ilustratuitu. Ba, libro hau, Ba, amodiozko novela bat. Ta horreatik nao, hain erromantiko eta nostalgiko. Nola eta zuek? Hola. Novela hontan, narrazte joa. Prosa. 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 Sa, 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 sa. Ta poesia nazteitu. Elkar argitaletzeak argitaratu zuen 2008an, eta ditu... Unde irudu gehi horri. Amairu amalau urtetik gorakuntzako indako novela da. Zer da ba maitasuna? Ua galdera hai. Ni kontatuko banizu. Mai, zer da maitasuna? Ba, historiko hau hartu nunean enekin undik letu. Hemen dik? O hemen dik? Entendo. Zuk ondo behidatza aldiazu. Amar. Oain. Liburu honen berezkarritasuna da, ez dakikula nondik lehetzen hazi. Mercedes, miren agur, merbe. Agur ez dango izun nik. Zika, nondik haziko naiz, iragurtzen. Nondik. Ni hazin nintzen alde batetik. Ta ze aurkitu, ba izugarrizko historike polike. Eskutuko maitasun historio batekin topatuko gea, baina bi protagonista ezberdine kontatua. Hauek, aitia deskubritzen bazerdan behaientzako maitasuna. Zer, ono zer, esa ez la kuestion. Protagonistekin batea batzuke, irakurtzen bat deskubritzezu ba, zutzako zer da maitasuna. Zaskan finean bakoitzantzako maitasuna bakauza ezberdin bat izangoa, no? Digo jo, no? Jara? Zenbat buru, hainbat aburu. Oiondik hazi. Batetik agertuko zaigu Mr. Isha, Mr. Isha maite duen pertsona bat. Ta bestetik dakagu berezi deitzen dan bat maite duen amorantia. Eta bilet biziko ituzte lehenengo maitasunan aurrian beldurroiek, lotxak, jolozkor jarriko dira, eta jolozkortazun noie bai kuestionatu ingo be, biziko ituzte bero aldikak, bakarkako xirriak, salantzan jarriko be maitasunan garrantziare bai, ez? Tartien behaien bizitzako beste arazuak eta are bai, azaliratuko ja, lagunak, bakardadea, munduan gertatzen dian gatazkak, gauza pila bat ez, gaztein azaletik eta sentimenduetatik idatzia da hola emateu. Horretik lehen pertsonan idatzi da, bai Mr. Isha eta bai berezin azalian jarriko geha. Zematu behaiek aizezkigula behaien historiak kontatzen, eta horretik identifikatua sentituko geha. Fijo, batzutan, batzutan ezaheratu ite, bre, gaixo hartzia,
Maitasunangatik an txika, pasara. Hainbesteak ore, ona. Poetikoa da guztiz, ze metafora eta ze komparazio eta ederra bihurtzeu gauza simplena nire nagurmeabek ezateun bezala. Protagonistan azaletik, poetat zein artistak mokorboak ere bihurtuko zituzten txori. Ta erres irakurtzean ba novela da, ze kapituluak motza dia, zea. Intriga oizortzea, ze gertatuko aurrengoan, itzingo aldue elkar, o esango aldie bata bestie maiteuela. Poz alde bat irakurtziak, beste historioa ezautzeko ba gogua pizteu. Novela hau da, pakotillas puroz. Ta ilustrazioak bat dia marabila bat. Oso simpleak dia. Oso simpleak, horri zatitzo bat bestek ez dute hartzen, baino narrazioei ba beste esan nahi bat emateie. Oso misteriotzuak dira. Misterio! Bueno, ba, nik gomendatuko niek liburua ba, zera, tzora-tzora inda dauden gazteei. Tzora-tzora maite minduta, ta isilpean gortetzen duten horiei, Kanaiaz! Eta baitare ba maitasuna norberaren zako zer dan deskubritu nahi duen eozainen zako da liburua. Zenik, azkenian deskubrituet zer dan netzako maitasuna. Aitolos, ze politxasean. Bolos. Ono, ba hause izan da dana gaurkoan. Guztau ba zaizue? Ez ateit, ne bilobak ba hor arpidatzeko guztatze bat zaizu eta emateko guz hola. Taka, guztoko dut, nik guztoko zaituzteta mahoz, imahaz, hala, aio.